Gaur Euskal Herria Bilduko hautagai batzuk elkartu gara, ba, daukagun erronkari aurre egiteko eta hitz egiteko kanpainari buruz kontutan izan da urrengo egunetan, urrengo asteetan, ba, herri-herri ibiliko garela danok eta ezinezkoa izango dela elkartzea. Pozik gaude ilusioarekin, zeren nabaritzen da, eta ez bakarrik inkestek esaten dutelako, baina gorunzko joera bat dagoela. Euskal Herria Bildu sendo dago, emaitza onak lortuko dituela ziur gaude, eta ikusi behar da, atzo bertan, ba, Maroto jaunak esaten zuela Arabako eserlekua Euskal Herria Bilduren esku zegoela. Somatzen dugu kaleetan, gure inguruetan, jendea ilusioarekin dabil eta Euskal Herria Bilduri bozka emango diola. Eta azkenez, badaukagu mezu bat Euskal Herriko hiritarrei helarazteko, eta da apirilaren 28an asko izango garela, erabakigarriak izango garela, eta azkenengo asteetan frogatu dugu, ba, gehiago izan da eta gehiago izango garela RC-rekin egindako hitzarmenaren, akordioaren ondoren, ba, erabakigarriak izango gara Madrilen, eta gehiago izango gara. Eta gehiago zertarako. Balde batetik, ekiditeko eskuineko gobernu bat, eta arriskua hor dago, eta bestaldetik erabakigarriak izateko gure herriaren eta gure gizartearen eskubide sozialak, eskubide politikoak eta erabakitzeko eskubidea defendatzeko. Ziur gaude apirilaren 28an emaitza onak lortuko ditugula, eta gainera ilusioarekin joango gara Madrilera gure gizartearen alde lan egiteko, eta eskubide gehiago, arlo sozialean, arlo politikoan, eta erabakitzeko eskubidearen alde defendatzeko. Inkestak ezberdinak badira ere, guztietan gonuzko tendentzia bat argi agertzen da, baina ez bakarrik inkesten gatik, zen beti zuhurtzia sartu behar dira inkestak, baina guk nabaritzen dugu kaleetan, gure inguruetan, ba, ilusioa dagoela. RC-rekin sinatuta akordioa eta azkenengo urteetan egindako lana, ba, agertu da edabideetan, naiz eta batzutan boikot informatibo bat egon estatuko edabide batzuetan, baina agerian geratu da Madrilen lan egiten dugula, eta esan bezala, une hauetan dauden arriskuekin, ba, suposatzen dugu gure gizartearen zati garrantzitsu batek bere babesa emango digula RC-rekin egindako akordioa ere, ba, babesteko eta eskertzeko. Guk beti esaten dugu Eusko Alderdi Jeltzaleak uste badu Euskal Herria Bildu bere arerioa dela Madrilen, oker dago. Osea, guk askotan esan diegu herri bezala joan behar dugula Madrilera, eta gutxiengoko akordioak egitea defendatzeko Euskal Agenda. Eta azken finean, Euskal Agenda zer da? Euskal Agenda da Nafarroako parlamentuan eta Gasteizko parlamentuan itzartzen diren eta akordiatzen diren neurriak. Hori da Euskal Agenda defendatzea estatuko erakundeetan, eta ez alderdi baten agenda. Batzutan nahazten dira. Ez dakigu zergatik Eusko Alderdi Jeltzalea dagoen aina zerrek, zen guk errepikatzen diegu, proiektu ezberdinak izan da ere, uste dugu Madrilen elkarrekin lan egin behar dugula, eta horretarako prest gaude.